Kaixo denoi, kaixo eta ongi etorri beste aldi batez, datuetatik tiraka saiora, datuetatik tiraka saioaren atal berri batera. Badakizue gure programan atal bakoitzean, gai bat ardatzartuta, gai horren inguruko errealitatea hobeto ezagutzen saiatzen garela, eta gaurkoan ere, halaxe egingo dugu gaurkoan, arau-hauste penalen delituen inguruan hitz egingo dizuegu. Zenbat delitu egiten dira gurean urtean, kopuruak urteekin gora edo behera egiten du, eta zelako delituak dira ohikoenak zemotatakoak. Gaurkoan horiek eta beste hainbat galdera erantzungo ditugu beti bezala, zenbakiekin, herritarren eta adituen iritziekin eta ohikoa den moduan Goiatz Aranak ekarriko digun erreportaje batekin. Eta hasteko beti bezala, datu bat 2024an Euskal Autonomia Erkidegoan delituen kopuruak 2,18 egin zuen gora. Zu zeu edo zeure ingurukoren bat, ezagunen bat, izan da sekula delituren baten biktima zauketan duzu inorra edo zuk bizitzan duzu? Neu lapurretaren baten izendan zauketan du, baina neu ez. Sí, conozco a un amigo mío muy cercano que sí sufrió en nada justo en las fiestas de Maritxo. Bai, oso gertukoa den lagun batek eraso delitua jasan zuen Maritxu Kajoiko festan. Oso bortizki kolpatu zuten eta ospitalean egon zen ingresatuta. Ez dut ez. Nik austinten naizenik ez behintzat, inoiz. No, ez. Erasoren bat bai, baina... eta lapurretak bai, nire inguruan bai. Eta zela jardun izan dozu edo bakitzu golako egoeratan? Nik ikusten bat saiatuko naiz nire lagune edo ingurukoa laguntzen, baina batzutan izaten da saia, ez dakit. Neuk uste dut, ez? Neuk bezat sekula ez dut eukizien zasinik ez dana segurua kalera urtetzeik. Conozco muchos lugares, o sea, yo encima... Atzerritarra naiz eta leku asko ezagutzen ditut. Eta hegoaldearekin alderatuta Euskal Herria beste toki batzu baino seguruagoa dela uste dut. Ez nik, kalia seguru. Oso tranquil bitzen gara kalian eta bai bilobak eta erobakarekin bitzen dira, osea, horretik nik uste dut. Arrasate oso segurua dela, bai. Nire ustez, gaur egun ondion bai. Nik uste dut bizi izan dugula beste egoera batzuk askoz belarrixauak, baina ez arrisku zaurako kalien baizik eta beste egoera politiko bat bizi izan dugulako. Eta ni bai bizi izan dut beste egoera bat, baina gaur egun nahiko samurra da, ondo dau kalien ebitia. Yo creo que dentro de lo que cabe como están las circunstancias, creo que sí. Nik uste dut, egoera den moduko aintzat hartuta, baietz. Beste toki batzutan gertatzen diren inguruko informazioarekin eta nik uste dut baietz. Ni seguru irten naiz gelera. Nik uste dut baietz, nik ezagutzen duen jendia Euskal Herriko jendia nik uste dela zentzuduna eta egoten dela laguntzeko lako momentuetan. Asaitezen bada gauzak argitzen Ertzaintzak eta 15.000 biztanletik gorako udalerrietako udaltzaingoek emandako datuen arabera, 2024an 151.000 inguru izan ziren Euskal Autonomia Erkidegoan egindako delituak aurreko urtean baino 2,18 gehiago. Gipuzkoaren kasuan ia 54.000 izan ziren delituak 2023an baino ia 6 gehiago. Arrasaten bestalde, 1.211 deliturekin, igoera 12,13 izan zen. Arrasateko delituen kopuruak beraz, Euskal Autonomia Erkidegoko eta Gipuzkoako delituen kopuruak baino gehiago egin zuen gora, iaz esan hori bai, errepikatu, datu hauek guztiak, Ertzaintzak eta 15.000 biztanletik gorako herrietako udaltzaingoek emandako datuak direla, eta gure bailaran Arrasate dela baldintza hori betetzen duen bakarra. Horregatik jarri dugu fokua kasu honetan Arrasaten. Goazen aurrera beste kopuru batzuekin lehen ikusitako igoerak ikusita, zein da eremu bakoitzan 1.000 biztanleko egiten den delituen tasa? Erkidegoan 1.000 biztanleko 63,31 delitu egin ziren iaz, Gipuzkoan 60, eta Arrasaten beste tamaino txikiagoa da tasa hori, 54,74rekin. Ikusi dugu iaz Euskal Autonomia Erkidegoan 151.000 inguru izan zirela egindako delituak, baina zein motatakoak. 81.259rekin ondarearen eta ordena sozioekonomikoaren kontrako delituak izan ziren gehienak, hau da, lapurretak, ebasketak eta iruzurrak besteak beste.
Gehien igo zirenak aldiz, giza hilketak izan ziren bere forma guztietan, hau da, saiakerak eta baita burututakoak ere. 120 izan ziren guztira, 2023an baino, 144,48. Dena den, 120 kasu horietako 8 bakarrik burutu zen hilketa. Sexu askatasunaren aurkako delituak izan ziren, bigarren igoera handiena izan zutenak, ia 124ko igoera hain zuzen ere. Lehenengo datu zaparra da honen ostean, entzun dezagun gure gaurko adituak Leire Padilla, kriminologian doktoreak horien inguruan egiten duen irakurketa. Datuak beti testuinguru baten barruan ulertu behar dira. Azken batean, sarritan daude igoera batzuk, beste delitu batzuk adibidez jaitsieran txikiagoa ikusten dute, baina beti ikusi behar dugu zein den testuingurua. Batetik izan daiteke delituen detekzio edo salaketa handiagoa egon dela urte horretan, edo eta adibidez delitu digitalean kasuan. Urtero ikusiko da handitu egiten dela. Alde batetik delitu kopuru desberdinak sartu direlako, eta baita detekzio aldetik ere nibila handitu egin dalako. Orduan, kriminalitatearen errealitatea hor dago, egia da ondarearen eta orden sozioekonomikoaren kontrako delituak beti daudela, eta baita ere halako violentzia edo krimenak, baina hala ere delitu kriminologikotik begiratuta izango dira digitalizazioan dagoelako evoluzio hori, ez da denak gogoraka dihoazelako. Erkidegoan ikusten ditugun datuen arabera joera nahiko egonkorra da. Ez eta delitu informatikoetan eta igoera txikiak ikusten diren hori mundu guztien ikusten ari da. 1000 biztanleko 73,34 arau hauste penala horiek datu horrek esan nahi digu, bai kriminalitate maila baxu edo ertain baxu maila batean gaudela. Hau da, Europako batez bestekoarekin nahiko alderatuta. Euskadik adibidez, prebentzio oso ona dauka, gizarte kohesioa eta erakundenganako konfiantza maila oso altua dauka. Orduan, horiek ere faktore babesgarriak dira. Nik pertsonalki ez, segurtasuna ez da beti delitu ez da. Baita segurtasunaren pertzepzioa ere eta erakundeen erantzuteko egitasuna ere. Azkenen herrialde batek edukitza ditu delitu gutxi, baina biztanleek segurtasun falta handia sentitzea, ez da? Eta baita alderantziz ere. Gakoa dago prebentzioan eta biktimen arretan eta konfiantza sozialaren mailan. Nire iritziz ez, azken finean gizarte politika sendo eta eraginkor bat dala kriminalitatearen prebentzioaren egin dezakegun gauzarik onena. Oinarrizko beharrak asetu eta desberdintasunak murriztu, eta gako horretan Euskal Herria edo Euskal Autonomia Erkidegoak oso nobena egiten du. Orain arte izpi izan ditugun datuak ertzaintzak eta 15.000 biztanletik gorako udalerrietako udaltzaingoek emandako datuak izan dira, horiek bakarrik jasotzen dituelako edo jakinarazten dituelako segurtasun sailak. Esan behar da baina, guk herrikako datuak ere baditugula, baina kasu honetan ertzaintzaren datuak direla bakarrik. Eta behin hori argituta, ertzaintzak jakindako 778 deliturekin Arrasate izan zen, iaz delitu gehien izan zuen herria, naiz eta deigarria den Bergaran 777 delituren berri izatea ertzaintzak, biztanlez dezente handiagoa den Arrasate baino delitu bat gutxiago. Beste aldean daude Aramaio eta Oñati, horietan 10%tik gorako jaitsierak izan zirelako. Debagoienean denera, 2024an, 2160 delituren berri izan zuen ertzaintzak. Aurreko urtean baino, 0,55 gehiago. Gipuzkoan eta Euskadi baino, baxuagoa da igoera hori. 1000 biztanleko delitu tasari dagokionez, Bergaran da altuena tasa hori 53 deliturekin. Lehintz Gatzaga da sailkapen horretan bigarrena 52,28rekin. Tasarik baxuena aldiz, Oñatik du 13,54 deliturekin. Debagoieneko tasa bestalde 33,67 da, Gipuzkoako eta EAeko tasa baino baxuagoa. Argi dago teknologia berriek onura ugari ekarri dituztela gure bizitzetara, baina baita aurretik existitzen etzen delinkuentzia mota baten agerpena ere, ziberdelinkuentziaren agerpena. Udaltzainek tartzainek emundako datuen arabera, delitu guztien euneko zenbat usteozu dala ziberdelituak, edo usteozu asko muten diala, gutxi muten diala, zeatik?
Nik uste dut asko. Nik uste dut, 50-60 €. Gutxi dira 120 da, bai, baina bueno, zatik uste oso muten diala ziberdelitu horrek. Azkenean, tipo, igual atrebitzen zara gehiago, eskutuan edo anonimatuan itzen delitu hori. Jo, ez daukut ideiper, baina gisa da gaur egunean asko biltzen garela, ordenadoretan, eta gaur egunean egiten dien erosketen gehienak zoritxarrez hortik die, eta gauza pila bat egiten diela, orduan pentsetan dut hori gehitzuko zala, baina biztakit asko da edo gutxi da. Delitu dana nixa 120, 119 da. Ez da gila, harriketan zaituen datu da dan, esan dozunagatik akaso igual espero dozun. Bai, asko ibiltzen gara, eta gaina diru asko manejetan daia bide horretatik, orduan, ez da. Sí, en teoría sí creo que últimamente se está dando mucho más lo de los ciberdelitos, ya que... Nik uste dut azken aldian gero eta ziberdelitu gehiago gertatzen direla, eta gaiaz ez dakiten adineko pertsonei eragiten diela. Igual ya programas que automáticamente te dicen de has dejado tu currículum y tal. Maketxeetako mezuak automatikoki kurrikuluma utzi duzula esaten dizuten programak hori ari da eragiten iruzur kontuetan eta. Nik uste dut handiagoa, hori bai, hori auditu da nire behiz izidaten, osea, bai, egin nuen konpra bat, eta zozerra euro pentsau jatan, baina, bueno, aurrera. Eta handik hilabetera kontu bat, 300 €. Gero, urreko azte betera, guanetzak kutxera zaten, eta gainera, ontekaz, dekozuz beste bi kontu, de ke? De China, bale. Nada, Juanetzan ertzainara, denunzatu nuen, eta eros kutxak bai, abonatu zidan dirua, eta ez, baina pasau jata bai. Haunditu pila bat zaitiko, egoera makinakin eta horrekin gaur nik berandu azinez, nire dakoten adeiakin, baina bai egisa da, arrisku ondisa daukila gaztetik datozenak, pasetzen dabielako orduak, makina horrekin aurrera, eta hori ez da ona. Pues verdaderamente no te puedo opinar, porque es una cosa que... Ni internetarekin eta mugikorrarekin ez naiz asko ibiltzen. Hortaz... Inkestan, aurreratu dugun moduan, 2024an Euskal Autonomia Erkidegoan egindako delitu guztien 19,1% ziberdelituak izan ziren. Hortxe datuak xehetuta erkidegoan egindako delituen 90,9% delitu presentzialak izan ziren. Ziberdelituak aldiz, esandako moduan, 19,1%, ia 27.000 ziberdelitu denera. Bilakaerari dagokionez, 2023tik 2024ra jaitsiera bat egon zen arren, joera gorakoa da argi eta garbi. 2017tik 3 egin dira ziberdelituak esaterako, erkidegoan esan hori bai, 2023 arte ez zirela udaltzaingoek emandako datuak zenbaketan sartzen. Eta ziberdelinkuentziaren inguruan ere galdetu diogu gure gaurko adituari Leire Padillari. 19,9%ak gainera proportzioa naizta esanguratsua dan, gora egiten ari da eta gora egiten jarraituko du. Segurtasun indarrak eta badaude prestatuta ziberdelituei aurre egiteko prozesu hori badago existitzen da, baina egia da erronka etengabea dela. Hau da, teknologia oso azkar dijoa eta egitura polizial asko, egokitzapen prozesu horretan daude. Etengabea da, orduan unitate espezializatuak sortzen dira eta unibertsitatekin ere lanekintzetan ibiltzen dira. Baina hala ere prestakuntza jarraitua eta baliabide teknologiko gehiago behar dira. Eta azken delitu mota bati ere egingo diogu erreferentzia gure gaurko programan, gorroto delituei. 2024an Ertzaintzak 236 gorroto gertakariren berri izan zuen. 162 inguru arrazismo edo xenofobiagatik, ia 123 orientazio edo sexua identitateagatik, eta ia 107 ideologia edo orientazio ideologikoengatik. Ikusi dugu delitu baten biktima izateko modu asko daudela, delitu presentzialen biktima izatea, ziberdelinkuentziarena, gorroto delituena, baina zerbait gertatzen zaigunan badakigun ora jo? Delitu baten biktima izanez gero oraindik ere informazio falta dago. Hau da, nora joan gaitezke, zer egin behar dugun. Egia da Euskadin edo Euskal Autonomia Erkidegoan baliabide sendoa daudela, bai gorpu polizialak, udaletakoak, kriminologiaren Euskal Institutua daukagu, baita biktimaren arretarako bulego desberdinak edo bestelako gizarte mugimendu desberdina, baina horrek ere erakusten digu adibidez, aukera asko ditugula, baina agian ez dakigula zer egin dezakeen bakoitzak edo nora joan, zer delitu
delitu batengatik edo zer eskal genezake edo nola aurkeztu gaitezkeen prozesu horietan. Ez da, orduan, hala ere, nahiz eta adibidez aukera asko eduki, garrantzitsua da bulego desberdin horietan irisgarritasuna eta laguntza psikologiko edo juridiko hori jasotzeko baliabide hobeagoak egotea, edo informazio gehiago egotea, ze azkenen askok beldurragatik edo konfiantza faltagatik ez dugu salatzen edo ez dute salatzen. Hori argituko digu bestak beste gaurko honetan Goiatzaranak bere erreportajearekin udaltzainekin egonda, haien egunerokoa, haien lana eta herrien egoera ezagutzeko. Zigor Andino eta Idoia Lazpita. Kaixo. Arrasateko eta Oñatiko udaltzainburuak urren ez urren Arrasateko datuetatik ekingo diogu zigor. Kasu horretan, emandako datuen arabera, 2023tik 24 bitartean, arau-hauste presentzialek, hau da, ziberdelinkuentziarekin zerikusi ez dutenek 160ko igoera izan zuten, eta arau-hauste penalek, hau da, arau-hausteek orokorrean 140koa. Igoera deigarria da. Lehen baino zerbitzu gehiago eskaintzen duzue orain, bitarteko gehiago dituzue, metodologia aldatu da, zer dago igoera horren atzean? Zenbait faktore daude, faktore ezberdinak. Alde batetik badauzkagu metodologia berria zenbatzeko orduan, programa berriarekin hasi ginen eta ez du esan nahi aurrekoak ez zigula argazki zehatz bat ematen, baina oraingokoak zehaztasun handiago ematen dizkigu gure datuak. Bestetik ere guk nabaritzen dugu jendearen konfidantza izan dugula, guregana etorri dienak eta salaketa jarri dituztenak handiagoak izan diela, eta horrek azkenean eragiten dugu zifra beltza ditzen dena, hau da, ezagunak dien delituak, horiek argitaratu egiten die, eta horiek agertzen die gure estadistiketan. Eta horretaz aparte, estadistiketa berdinetan ere agerira atxilotu eta ikertu kopurua ere handitu egin dela. Hau da, gure lana era egokiagoan edo behintzat efikazago batean ari garela egiten. Oñatiko kasuan ze batu dituzu, 2023an jaso genituen Oñatiko udaltzaingoan 163 salaketa. Horietatik 167,3 izan ziren informatikakin zerikusia zaukien salaketak. Hau da, bizun, ero WhatsApp, ero iruzurran bidez, ero txartelen bidez diru lapurketak. Gainontzekoak izan ziren, lapurketa txikiak, kaltiak eta olako delituak. 2024an berriz, eduki genitun, jaso genitun, 136 salaketa. Eta horietatik 188,8 izan ziren bebaita informatikakin zerikusia zukuten salaketak. Ziberdelinkuentziakin ero lotutakoak. Gainontzekuak di oso delitu, oso ez die bate larriak, ez? Die kaltiak, jabegoan, die lapurketa txikitsuak, orduan horreik, datu biak elkartzen baditugu, zeintzu die gure datu objektiboak oso txikitsua diela eta ze motatako delituak dian ez diela batere larrixak, Oñati ematen dau inguruko herrixekin eta konparauta askoz be lasaixa dala, herrixa bera eta delinkuentzia oso gutxitsua dala. Aipatu ditugu orain arte udaltzaingoetako datuak, baina badaude ertzaintzaren datuak ere. Kasu horretan, arau-hauste orokorren datuetatik abiatuta, ikus daiteke 1000 biztanleko intzidentzia tasa 144koa dela Gipuzkoan, 134koa Arrasaten eta 113koa Oñatin. Eta pixka bat 2023-2024 epealdi horretan izandako bilakaerari erreparatuz gero, Arrasaten mantendu eginda eta Oñatiko kasuan behera egindu. Ze irakurketa egiten duzue? Batetik, igual pedagogia apurtxo bat egin behar da. Gure datuak oso txikiak dira estadistika oso handiekin konparatuta. Urte batean, 113an daukozun hau, igual urrengo urtean, kasu bakar bat gehiago edukitzeagatik 160 igotzen zaizulako. Hori batetik. Bigarrenik, batetik badauzkagu erroldatutako biztanlegoa oso ezberdina da, bi herrien kasuan. Bigarrenik, orografia edo azpiegiturak ere bere zer esana daukie. Guk hemen autopistaren irteera bat daukagu, 3 ordu laurdenetan jarri zaitezke bai iparraldean, bai Burgos aldean, bai
Bizkaian, Bilbon, ia Kantabrian eta Iruñara juntzaitezke, eta bestetik guzti horretaz aparte guk baditugu 22.000 biztanle dauzkagu erroldatutak, baina 110.000 desplazamentu ditugu egunean. Horrek esan nahi dau, Arrasatera datorren jendea ugari dala. Hospitala daukagu, unibertsitate daukagu, enpresa handien zentralak hemen ditugu. Orduan, horrek ere bere eragina dauko azkenean ematen dien datu guzti hauetan. Bai. Hombre, nik uste dut Oñatin kasuan adibidez, guk gure kokapen geografikoak asko laguntzen digu. Asko laguntzen digu. Ze azkenean pentsau, Oñatira sartzeko eta Oñatitik irtetzeko bi sarbide bakarrik dauzkagu. Orduan, sarbide guzti bi horreik kontrolatzen baditugu, gaizkileak nolabait esateko barruan harrapatzen ditugu. Eta hemen, Zigor, Arrasateko kasuan nolako kasuak izaten dituzuen nagusiki? Zer nolako delituak edo arau guztiak? Gehienak eduki ditugunak azkeneko urtean eta horrek asko kezkatu izan gaitu izan die lesioak. Osea, lesioak asko igo dira. Ez da gehien eduki ditugunak, baina gehien igo dienak bai lesioak izan die. Eta askotan gaueko aisialdiarekin lotutakoak dira. Orduan, hor bai, azterketa bat egiten gabiz, aber zelan eman buelta guzti horri. Ertzatzan daukan eskumen bakarra udaltzaingoak ez daukana, da orden publikoa. Hori da, bakarrik beraien eskumena. Gainontzeko guztiak guk ere badauzkagu. Badaude gai asko, adibidez, Idoiak aipatutako indarkeria matxistarenak, ziberdelinkuentziak, atzerritarrekin zerikusia daukaten nolabaiteko delituak, delituia potenteak eta den hori espezialistek eraman behar dituzte. Guk egia da, lehenengo hartaketa beti egiten dugula. Baina horrek ez du esan nahi gero espezialistei bidaltzen ez dizkigunik. Eta errespetatuak sentitzen zarete, nola ikusten duzue ikusten zaituztetela zuei? Gu oso errespetatua, baina errespetua irabazten da. Irabazten da. Eta irabazten da gauzak poliki-poliki egiten, ondo egiten, eta gauzak berme guztisekin gauzak ondo egiten. Eta nik uste dut errespetu hori irabazita daukagula. Nik uste dut behintzat Oñatin bide honean gabiltzala. Nik nire aldetik, nik bai esaten dut, Arrasateko herritarren gehiengoak bai errespetatzen gaituela, gertutasun hori, naiz eta udaltzaingo kopurua handixagoa izan, naiz eta gure zerbitzu handixagoa izan, kanpotik datorren jende asko izanik ere herrian be, bai erreferente bat jarraitzen dugula izaten, baina badago sektore bat ez gaituenak errespetatzen, edo oraindik ez duela uniformearekin zerikusia duten gauza askotan badaukala bere nolabaiteko bere talka, ez? Ikustea bakarrik dago herrian zehar dauzkagun akap pintadak edo bat hiru bat bi pintadoiek. Akap hori Ameriketatik datorren esaldi bat da, All Cops are Bastards, ez? Polizi guztiak sasikumeak dira, hori adierazten dago pintada horrek, eta izan ditugu gurekiko oldarko ibili direnak eta gurekiko nolabaiteko koakzioak eduki dituztenak. Azkeneko jaixetan eduki genuen kamiseta bat jartzen zuena munipa idiota. Olakoak ere eduki ditugu. Gehiengoak errespetatzen gaituztela, bai, egisa da. Eta jendearen alde egiten dugula, bai, baina batzutan guk ere kontziente izan behar dugu, batzutan jendeari esesko ematen digula. Jendeari egin behar ez duenaren berri ematen digula, eta horrek askotan zamindu egiten dauela jendea. Segurtasunak gero eta kezka handiago eragiten du. Esango zenukete zuen figura gero eta beharrezkoagoa dela eta badaudela nahikoa bitarteko pixka bate segurtasunaren arazo horri aurre egiteko ala gehiago beharko lirateke. Adibidez, urtarrilaren batetik irailaren 30 arte, Arrasateko udaltzaingoak 4.032 interbentzio eduki dituela. 4.032, ez direla gutxi. Horietatik 3.187 okerrez baldin banago, 87, 180 asistentziala izan da. Horrek esan nahi dau jendeari laguntzen gaudela denbora guztian. Penalak 272 izan dira, eta segurtasunaren ingurukoak 500. 570 inguru horretan. Ezberdintasuna ikusten da. Jende gehiago behar dugula beti. Eta heziketan edo zertan, iruditzen zaizue eragin daitekeela delitu kopuruak jeisteko eta segurtasuna areagotzeko? Heziketa esaten duzunean, nik uste dut heziketa izan bidala, baina maila askotarikoa. Bidezkuntza be oso importantia da,
hezkuntza be bizikidetza ikuspuntutik oso importantia da. Baita, nolabait esateko gizarte berri hori ez, danak elkarrekin lan egiteko hezkuntza behar dugu. Behar dugu hezkuntza mota desberdinetakoak. Eta gero oso garrantzitsua da. Bueno, oso garrantzitsua hezkuntza berdintasun aldetik. Emakume eta gizonezkoen berdintasun aldetik. Eta gero oso garrantzitsua nik ikusten ditut hirigintza politikak. Hirigintza politikak hiriak eta nolabait moldatzeko momentuan, argitasunakin, berdeak, garbiak. Hau da lan bat danok nolabait gure ekarpenak egin behar ditugula. Nik uste dut oso importantia dela hirigintza aldetik, getuak be, ez sortzia, inun. Jatorri bereko pertsonak elkarrekin danak bateratzia horrek niretzat arazoak sortzen ditu, eta orduan politika guzti horreik nolabait elkarlanez mantenduko genuke gaur egun dauzkagun gutxienez delituak, eta ez gora egin. Bai, azkenean polizi mailan egin daiteken lana egiten ari gara, gehiago egin daitekela, hobeto egin daitekela, denok daukagu kritika konstruktiboak onartzeko eta hobetzeko intentzioa, ez? Bai. Baina egia da Idoiak dioena. Gizartearen gaitza, edo nolabait deitu dakegu bat izanik, ezin da departamentu bakar baten esku egon. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagaitik. Orain arte delituen kopurua izan dugu hizpide. Jarri dezagun orain fokua horiek egiten dituztenengan. Euskal Autonomia Erkidegoan 13.576 pertsona atxilotu zituzten 2024an. 12.164 gizonezko eta 1.412 emakumezko. Hau da, iaz atxilotutako pertsonen ia 190 gizonezkoa izan zen. Denek ez, baina horietako hainbatek espetxean bukatuko zuten, eta hori izango da, segidan aztergai izango dugun gaia Euskal Autonomia Erkidegoko presoen kopurua eta haien izaera. 2025ko abuztuan, 1.806 preso zeuden Euskal Autonomia Erkidegoko espetxeetan. Gizonezkoak dela garbi. Yo, viendo lo del día a día, Egunerokoa ikusita gehiengoak gizonezkoak direla esango nuke, nerabeak eta gazteak. Nik uste gazteak, kitxenak gazteak izango direla, ez da jata, eta gizonezkoak izan bat. Baina kontuen izan da, mail guztiko presuaren gatik, bai delito kalikuak, ero politika mailan bai. Pentsaino dana sartuko dira. Dana sartzen bada, nire ustez, gaur egun ondion, segun horregatik aldatu dut hori. Politika mailan gehiago dauz gizakumiak. Emakumiak gero eta gehiago dauz nire ustez, baina nire ustez indartxu hauan nahi dauielako izatea eta aurre egiteko eurak eukileikien arazoak edo pentsa horregatik, baina momentu honetan uste mutilak gehiago izango dela neska baino. Uste dut gizonezkoak. Bargitu ditzagun zalantzak 2025ko abuztuko datuak abiapuntu hartuta. Presoen ehuneko 54, 31 eta 50 urte artean ditu. Bi eren Espainian edo Euskal Herrian jaiotakoa da. Eta gehiengo zabala ehuneko 91,5 gizonezkoa da. Zergatik dago horrelako aldea preso dauden gizonezkoen eta emakumezkoen kopuruen artean? 1.806 pertsonatik 154 diala emakumezkoak. Zatik uste zu, izan lekela datu hori. Eta espero zeben horako datu bat. Zergatik, ez dakit zergatik esate, baina bat gizarte honek jarri dozkun rolakin, ez da? Azkenean, formalak eta arauak betetzia eta tokatzen jakuna beti emakumea gara. Eta gero gureko nauke pentsau bai, guk badaukagula beste ikuspegi bat zentzu horretan, zaintzaldetik dela edo eta gehiago zaintzen dugula ingurukoak eta gureko nauke pentsa. Harritu egiten hau, egia esan. Formalagoa garelako, emakumeak. Gizonak betik pentsau izan diez, poderia eurok daukiela eta horregaitik izan likila eta abusa bain dauiela eta etxen dauiela. Eta emakumeak momentu enten agian horren aurka fatiarren borrokatu etxen dauielako. Nek uste dut horregaitik izan likila. Hombre,
La diferencia que puede haber es por el machismo que puede haber, ¿no? Siempre... Egon daiteken aldea matxismoagatik izan daiteke. Gizonezkoa beti da emakumearekiko indartsuagoa. Baina xehetasun gehiagorekin aztertu beharreko galderak dira. Nik uste dut igual, mutilak atrebitzen direlako gehiago, burruketan sartzera eta olako gauzetan. Euskal Autonomia Erkidegoan, gutxi gora bera 1800 preso inguru daudela esaten da. Baina, benetako galdera ez da asko edo gutxi diren, baizik eta Euskal Espetxeak prest dauden edo preso horiek behar bezala hartzeko eta hartatzeko. Azken batean zifra moderatua da, eta erkidegoaren, zifra moderatua da, batzuentzat, igual beste batzuentzat txikiagoa edo handiagoa irudituko zaie, baina erkidegoaren kriminalitatearen kopurua nahiko txikia denez, garrantzitsuena eta espetxeetako baldintzak benetan lagungarriak izatea, ez? Bai, beren bergizarteratze prozesurako eta baita laguntza eta helburu juridiko eta sozialak betetzeko. 1800 presotik gutxi gora bera gainera, 150 edo izango dira emakumeak, eta, hau ikusten da fenomeno unibertsala dela. Azkenean emakumeak gutxiagoak dira delituak egiten dituztenak arrazoi estruktural edo soziokulturalengatik, ez? Azkenen indarkeriaren sozializazio txikiagoa daukate, kontrol sozial handiagoa daukate, eta baita ere, esate zaiguna, ez? Zaintza rolak eta faktore babestzaileak eta dabar. Baina ere, super garrantzitsua da, esatea, kartzelen dauden kasutan estigmatizazio maila handiagoa jasaten dutela, hau da, berbiktimizatuak izaten direla emakumeak izategatik. Baita, gainera hori gehitze zaio, atzerritarra balima dira, edo beste goera prekario baten bizitzen direlako, edo beste alanolako arrazoi edo arrazakeriagatik, edo, dena delakoa jasaten dute beste, bikoiztu edo hirukoiztu egiten zaie beren zaurgarritasuna. Eta orduan zentzu horretan, emakumeak, preso esperientzi desberdinak izaten dituzte, eta askotan oso deseurekatuak izaten dira gizonezkoek bizitzen duten preso esperientziarekin. Heldu gara, gure gaurko saioaren amaierara zer esan handia eztabaidak ere pizten dituen gaia izaten da delinkuentziarena, eta guk espero dugu gaur emandako datuekin gaiaren inguruko ikuspegi zuzenagoa edo zehatzagoa izatea. Behintzat, gure partetik, eskerrik asko, beste behin gurekin bat egitarren, eta hurrengora arte.